Angieto biak gure alderdiko areto nagusi ontara eta gaur bertaratu gera datorren legealdirako alderdi sozialistak dituen listen aurkezpena egiteko asmoz. Esan beharra dago alderdi sozialistak gaurko egunez aurkeztuko dugun lista honekin eta bai lista honekin esan beharra dago formatuak esperientzidunak eta udal kudeaketa lanetan hainbat eskarmentu izandakoak izan garela, alderdi municipala baitgera. Eta kasu honetan, legealdi honetan eginiko lanak indarrez, gogoz eta ilusioz orkestera ausartu gaitu. Eta beraz, hainbat eta hainbat lan eta hainbat eta hainbat esperientzi guzti honen berri gure gain hartuta, kudeak eta lanetan esperientzi hori maigainean jarriaz, horrek bideratu gaitu eta animatu gaitu urrengo legealdirako proposamen zehatzak, konkretuak eta guztion onerako aurkezteko.